Eguerdion Euskal Herria, ongietorriak txorienera. Hemen gaude, Biteli eta Iturrieta, atzoko jaki harina, oraindik digestioa egin izanik, ezin egin. Sobrak eraman zein dituzuk, etxea zure barronanak eda? Eraman itxun taperrak, eta, bueno, antxa, Euskal, izoz gaiuan? Hemen, egia da patata tortilla etzala, sobratu gehiagik, bada zerbait jolan, askarra eta pipa banatzen da, eta pikoteoan. Eta gaurkoa ere pikoteoa, nire asmoa da, olako, oiasko marinatu ogitarteko bat egitea, baina ogitartekoa ditu diot, baina gehiago izango da, durun bantzeko olako ogi lau bat ingo dut, eta ero biribilki moduan jarriko dut. Bueno, ekialde hurbilera jongo da, eta bertako errezetat ekarriko izuet lehen bizi, eta hori, ero horren ondoren, Biteli? Horren ondoren, baiz. Nik uste dut, hau da, eguneko menua bezala. Bat edo bestia aukeratzen dozu, ze biak nagusiak dira, eta bat ekialde hurbilera gehiago, eta bestia italialdera. Nik ingot pasta ilarrakin eta irugiarrakin. Kombinazio berezi, ez da? Bai, bueno, irugiarrak eta ilarrak beti, ez? Bai, pastarekin horre. Ontsia pasta sartu atzat. Oso ondo. Bueno, lagunok horrela jungo da osteguna txorienen, zuek hor gu hemen, eta lehen errezeta horrela. Oiasko izterrak erretilo batean ireki eta gero espezie ezberdinekin eta lima zukuarekin ontzen jarri ondoren oliba olio txorrota onba bota eta ordu betez oskaiura ogi lau bat ingo du, horretako urrepela, irina eta oliba olioa katz pixka batekin nasi, oren lehun bat lortu arte. Ordu erdiz pausatzen utzi, gero arrabolarekin luzatu eta sartaian egingo dugu. Oiaskoa marinatua dagoenean, plantxan egingo du eta bien bitartean luzokarrarekin, jugurrarekin, limoiarekin eta baratxuberiarekin horrelako saltza berezi bat egingo du. Letxuga xe moztu eta ero gure ogitartekoa muntatuko du nahi bezala. Orduan, bueno, oiasko izterra hauek nik erositut izterra guzti. Osa, ezurra guzti, parkatu, izterra guzti, oiasko izterra, noski. Baina, ezurra nik kendu diet, eta hori ningo duena da, hori, ontzen jarriko ditut. Nazketa, zuek etxean nahi duzuena. Gatza eta piperbeltza bakarri nahi bauzue, nahiko da, nik, bueno, kasu honetan estragoia botako diot, piperrautz mina eta goxoa botako izkiot, lima botako diot, jengibrea botako diot, gero ereinotza pixkat, baina hor esati zueta, baratxuri lehor pixkat, kipula pixkat, eta hola nahi baduzue, nahikoa, ez du gehiago behar. Zer ezin da falta? Gure lurreko esentzia, urzante oliva olio extra virginia, utzi Nafarroako berezko esentziak lirura zaitzan urzanteren oliva olio virginia extra hautatuarekin, olio 100% Naparra, urzantek elaboratua 0 kilometro oliva Nafarrekin onenekin egina. Ez galdu, gura lurreko gutizi hau dastatzeko aukera. Nafarroko nekazei laguntzeko modu ezin hobea eta mediterranear horren garrantzitsua den dietan ezin falta den urre likidoa. Hau nahi eta nahi ez bota behar dugu oiasko izterra hoi ontzeko. Beraz, txorrota da honba botako dugu, beldur gabe, 3 koiarakada esango lukeen batek, bezala, 3 koiarakada. Bene. 3 jondira. Koiararen tamainaren arabera gehiago ero gutxiago. 3 edo 13. Ez, katza bota behar zaio, beldur gabe. Eta esan dakoa, estragoia, kasu honetan, gero piperrautz mina eta gozoa, eta jengibre ere botako dio. Kasu honetan, xerra eta moztuta, zegero, kendu ingo diot, ez dut nahi horregotea. Eta saltza itxuste bai, olako nahasketa batzuk egia ekialde hurbilean eta, Russell Hanut, edo bestelako prestakuntza bai. Legunean artikulu bat irakurri nauen, nik sare sozialetan gaiena jarraitzen dut, denda bat da, Madrileko denda bat da, nun estatu mailan da espezia geixen ditxun. Espezia ezberdin gehien dauzkena? Bai, black pepper deitzen da, hau da piper beltza, berak ez dut piper beltza dela, bere gustokuena, baina, dauzka kolekzio bat, ez duz imaginatzen, eta Michelin izarreko jatetxiek eta han erosten daue, eta esaten dago, batzuk eskat errentagarria ataratzen, ze bakarrik urtean 10 gramo saltze ditut, espezia batzunak, espezia arrarua dienak, eta berak itxe ditu bere nahasketa propioak, gainera sekretua dienak igual jatetxe baten dako, imaginau, jatetxe, indiar, honentako, nik hau itxotzat berai. Eta jende asko joaten dela, jatetxian igual, probau, eta espeziak nungoa, zerako honak. Eta tasian jatetxetik dendara, da jendeak espezian nahasketan bila joaten dara.
Eta baina ezin ditu saldu, ez? Teorian, horiek sekretuak omen dira. Horia, salto ditu beste batzuk. Baina David Muñoz joaten dela beti ara erostera, da... Bai. Omen da... Pasada bat. Zerekin zeuen jatetxeak hartzen ziren? Bai. Hemen egon zan, Alberdi, Donadoni izoskiak, horre getarikoa, eta arek egin zuena zan, jatetxe batzuk eskatzen zizkioten izoski bereziak, baina lehen platerekin dateratzeko, antxoa izoskia, oliba izoskia, ze batzuei, agian, aukera hori ematen zuen, ez aia ondo ateratzen, ez da, izoski makina bat erostea garestia da. Eta gero ez pauzu asko erabili behar, ez bazara asko erabiltzekoa, ez dizu merezi, eta ordan berai eskatzen zizkioten nasketa berezi horiek. Jengibrea, kusuzue, zuritu dugu, makiltxotan moztu, eta hau ere, barrura 2 limaren zukua, eta ereinotza aukeran jarri dizuet. Bai, ero ez nahi izan eskeronik. Zu gainera ez zala oso ereino zalea? Ni ena zalea, ez, baina, batzutan kontra egin behar da, noberango gugari kontra egin behar da, eta... Ze bestioi bai asko gustatzen jakula. Bai, eta gauza batzuetan, onartzen du gauza batzuetan ondo geratzen dela, eta ez dizut esako beharrezkoa dani, baina ondo doa. Beste batzuetan, agian esatezu, eta beste toki batzuetan jutezat, eta danari botatzen diozte, eta orduan esatezu, pasatu indira. Boni, lima botako diot, gatza, eta ero masajetxo bat emango diot, dena ondo. Eta hoi askoan justian, nire pizkarrian be... Bueno, nasketa honekin, ero eskua garbituta. Eskua garbituta, naiz eta eskua garbituta eta lehortuta. Bagiz orain baduka dala etxean, olako olioren bat lehen, hemen garbine larrea etortzen zan, eta ikian zizkiun olan olio berezia, San Juan Belarrakin dolakoak, masajeak emateko eta bereziak, eta nik ez da horrek iraugitze diren, etxean orain badukat, eta pikoteak ero, minero olan, masajetxoa berdonean, nik ematen diot hori. Zigor, nik hemen ja daloiet 3 urte. Hori da, masaje olio hori asko ez tozula nabiltzen, ondikon baldin badukazu, ematen duen, pixka batekin, Gaztelurruti eta Iturrieta gorputxigia dauka. Guk olio askorik ez du behar gure olan lurrikatzeko. Ez da berdina nire bizkarra edo Luisen bizkarra. Masajeatzea. Orduan, horre kontutan izan da, bizkar txikia olio gutxi hau eren, Bai, araxe bai. Eta, olixua hori txikitzen da baten kontsumoa haunditzen. Oi askoana. Oi askoa egisa da, aragi bat asko kontsumitzen dena da, baina urtetik urtera geixo da, azten joaten da. Orain dik gehiagora. Ondiokan geixau. Joan zen urtetik, aurtera, dau, 3% desberdintxasuna. 3% igoera. Aurreko urtean, estatu mailan ekoiztu zien 1,72 megatona egazti aragi. Ostra. Badie batzuk, Zemak egiten galdu iten ez. Zema zero dauzka megatonak? Megaton bat, dia, 1 milioi bat tona. Ostra, zero batzuk. Badi hoi asko batzuk. Bai. 2025 urte hasieran jarri zien 650 milioi hoi asko. Bai. Eta horrek ureta esan 2024 baino 9% gehiago. Beraz, urtetik urtera... pentsatzen da, merkatuak geixau nahi dauela, baina tamales, niri baserriko oiaskua geixau gustatzen jat, 95% bakarrik da, 5% bakarrik da, baserriko oiaskua edo ekologikoan azten dan oiaskua. 95% da, industriala. Eta hau, segatxik pasatzen dan, sektorian adituak esaten dabe, gertatzen dela, azkenean, kontsumitzaileak hori nahi dauelako, eta hori kontsumitzen dabielako. Ez dakiz izan zan lehen hau ez? Hau kontsumitzen daue, orduan hau eskainikotzau, edo hau dauelako, hau kontsumitzen daue. Ja. Ez? Hori be, zalantzan jartzeko izango zen, baina bai, alata be jendiak, nahi xau da, astakeri bat, zemaki horiek astakeri bat, eta gero. Eta behira, gaur egun eskaintza zabala daukagula, ez? Nahi duzan, txerrikia dauzkagu, untxia daukagu, beikia dauzkagu, bizigaren toki ondan gaina euskal arraia beba daukagu piloa, baina ala ere egia da, oi askoa, juten basareta, arategietara eta oi askoa, ez bakarreko oi asko bezala, baizelek ere iztarrak, oegalak, paparrak, banatuta dauzkazu, osorik dauzkazu, aiegin indako hamburguesak ere badauzkazu arategietan ja gaur egun. Eta normalian eskuragarritasuna da, holan, arrosin nagusizena. Prestatzeko erreza dela? Merkia da, erresa da, osasuntxua da, eta ez daki gainera zapore leguna dauka, eta danoi gustatzen jaken aragi bada. Ze egia da, igual, txerri aragisa, bai, leguna da,
Baina, bueno, txerrixabe dano izake guztetan. Ero fama, nik gustau txerrixabe, zein bokatzen. Solomo bokata bat, zein etzaio goztate Solomo bokata, mesede. Nik gustau fama ero pixka bat, jentea zaintzeko moda hontan da dana zaintzea dela eta ez da izet, bueno, barki dago, hoi askoak irabazi egiten diola, zer berez, txerrian zehun zehataldan garbi asko da baita ere. Orduan, nik guztot, hortan igual fama izan dago, ez dakit. Ez dakit, baina gero txerrixan bebai holan, bueno, marketing aldetik edo azizien esaten be, bueno, basauela aragi gorria eta txuria, eta txerrian azala aragi larrosa, eta holan azizien, ez dakit, marketinga edo egiten, da nik ustot, jendiak hartzen dauela. Ez daukala, birra gauza bada, irugiarra, baina beste gauza bada txerri xolomoa, txerri txuleta batzuk, txerrixan azpizuna horrek ze gantza aukibi dau. Bueno, bauka pixka, baina gurotezan. Samurra izateko, ez dela dana lehorra da, hombre. Baina hori gurotezan ez dala holan gauza bat. Guk hemen iztarra jamaz exageratua. Ni paparrak esan, ni beti esan, nien ez paparzaldea, batere paparzaldea. Hemen iztarrak horre bai dira samurra. Patri, ogi laua ingo dugu, lako talo antzeko batzuk. Horretako hemen, irina gatza bota diot, urrepela, nazten hasi naiz, eta gero, hiru lauko jaraka da, oliba olio, Virginia bota izkio, eta oin landu ingo dugu, atarako du hemendik, eta olako ore lehun bat izan arte, pixkat lantzia, eta ero trapu batekin estalita, pausatzen utziko du, gero honekin, ogitarteko honekin, joango dan saltza egin bitartean, izango da, luzokarrakin, jogurrarekin, baratxuriarekin, eta limoiarekin. Oso ondo, zigorrak aipatu dau, ogilau bat ingo zauela, duruma, eta honek jatorrixa badauka Turkian, eta, bueno, norbaitxek igual entzungo zauen izena hau ordu txikitan, ze normalian honek, kebabeko, elikagaiak eta hortan joeten die bilduta, ogi horretan normalian, olako ogi lau eta zapal bada, bertan aragisa jarten daue, eta bere, oso goxua dauze esango. Hagizuku parraldan hona zazen garan? Non? Durungon. Aiene, mesedez, moztu. Egia da, Durangon malo eta zen Durungora. Latza izan da, Durango, baina ez duzu rapatzen, Durango, biteli, bakizu iru daudela munduan, bat Mexiko beste bat estatu bategoetan, eta gero Euskal Herrikoa, autentikoa, genuinoa, Durango. Bueno, bi ogi lau mota existitzen dira Turkian. Bat izan da, Jufka. Bai, ez que ya, ez dut ezebe gehiago gehituko, vale? Ya está. Gero Julen eta kejatzen zara, baina zue... Barkatu batari, ez da berri. Gora etortzen zara, eta... Ostras, Ni hemen jarraitzen dut, ikustu zuen, lehuntzen ari zaigu gure durun ogia. Bale, badu beste ogi bat, Jufka estilokoa dela, eta honek gehiago itxen die etxietan eta gehiago itxen die lodixak, eta gozaritan jaten die, gaztaz beteak, edo holan tomatia, persia eta olibakin, edo holan. Gehiago holan potolotxu hauak eta loditxu hauak. Eta gero dauz, lavash estiloko ogiak dira honek. Lavash estiloko ogia dira luzeak, holan borobilak eta lauak, eta honein barruan existitzen die sigma, sokum, durum ogiak. Eta orduan, duruma da, hau. Oso, no? Bai, eta egia da, guk beti ezagutza ditugula, herriko holan janari turkiarra saltza dituzten honek establezimenduak, kebabak, ezagutza ditugu pila bat, eta egia da, ospea izaten da biela, street food bezala hartzeko ordu txikitan, asteburutan eta golakotan. Batez ere irekita goten direlako, ze gaina edo zein ordutan irekita daude horiek, hori onartu beharra dago. Jenteak horiek hartzen ditu. Lana dala. Hori da golako, eta gero jakin dezazuen etxera bidean, jongo zatela kroska bote, eta izango da, saltza honen zapore berdina. Ni beti, koitxabak, errua, beti, eske bixamona daukat, kebaba janauelako, eske bixamona, eske gero korroska daukat, kebaba janauelako, ai ama, eta lehen hartu duzun 15 batak, mutil. Nire ondo egiten, nik onartzen dut, eta ez dik, baina jenteak egiten dio goraka, nik onartzen dut gustatzen zaidala, eta nik, hau, kebaba normalean ez du jaten, baina bai identifikatzen du San Ferminakin, zegatik. Zenean aian etxe azpian justu dago, kebaba. Portalan onduan, eta aina, zabaino jatorra godea, nean nahiak inda oso ondo modatzen dira, eta nahi ez eskara askotan jute, baina egia da, zabaino atsegina beti kasu iten dizute, badakite zer da. Eta etxerako bueltan,
beti olako bat jaten zu, eta argi dago, oera sartzea olan tripan aldala solido pixka bat sartzea, honi egiten du, eta nik horrekin identifikatzen du, baina batez ere kasualidadez, anaian etxeazpian daudelako. Nik identifikatzen dut, nire aman kuadriako Pepekin. Ze Pepe izango da igual, pertsa bakarra holan, bakarretarikoak, berak, martitzen eguardi baten, gogoa dauka eta hori hartzen da baskaltzeko. Bai? Gustatanako, eta gainera, bai, oso ondo eramaten da, arrasateko dendakuekin, eta ibiltzen da barriketan. Ondo. Bueno, baingo duguna luzokerra. Luzokerra imar duena, holako gailua dela izaten mozu, birrinduko du pixkat, gero. Irestontzira pasako dut, gatza botako diot, eta honek egiten du azkenean alberginia bezala. Bere, ura pixkat aterako dio, ala ere gero, sukatu egingo du, eta holako tzatziki antzeko bat egingo dugu. Gero botako dio jogurra, baratxuria, eta lemoizukua, eta hori izango da, ogitarteko honek gero eramango duena gainean. Orduan, ogia laua azpian, gero letxua xerra finetan moztuta gainean, oiaskua egingo duena da, gero plantxa hemen daukagala, txingarretan egitea hobe izango zen, baina plantxan egingo dugu, hori xati txikitan hola moztuko dugu, letxugaren gainean jarriko dugu, eta bukatzeko saltza. Bildu, eta hone egin. Bueno, zigor, ia ze pentsatagatzen olako ekimenak. Gaur egun hori janari turkiarra ezagutze dugu, herriko janari turkiarreko dendetan, baina ontxe hori modernizatu dala. Eta adibidez, Abadol, Albaceteko Michelin izarreko sukadari dan, Juan Monteagudok, berak, eta beste kide batzuk sortu dabie Madrilen, olako kebab moderno bat. Eta orduan da, betiko hor biribilkia egoten dana aragixana, baina etxianen jakua, ogisa bebai eurak momentuen eitzen daue, saltzak bebai momentuen eitxe dituzte, eta da, 2.0 bertxioa. Eta, jende asko ados dau, eta beste jende asko esaten dau, hemen modernidadia sartu bihar. Ez? Lehengo sartu zen hamburguesatan. Gero patata tortillatan. Da ointxe kebabak pentsatzen ginen gure gauza ziela, gure gauza edo herriko jendian gauzia, eta ointxe bebai, ala, 15 euro kebaba saltzen, holan pijo-pijua dalako. Baina ondo merezi du. Nik ez da probau, baina egia da itxura oso goxua daukala. Egia da, ez da la berdina, holako zerbait jan, erositako norberak guk aurrin dugu moduan, hartu pausatzen utzi bere denbora, guk erositako gurarategian erositako iaskoarekin, guk hautatutako produktuak erabiliz, eta orduan, besti, ez dakit, norberak egitean xarmatik aparte, gero dauka, kalidadea jarri digula. Guk hemen, aurreratuta ekarri zugu, pare bat ordu maski hemen ontzen, ikusten duzu hemen lima zatiak, nola dauzken, gure estragoi guztia, piperrautzata, eta ingo duna plantxan, esan dagoa. Aukeran txingarretan hobeto, txingarretan izango zen hoberena. Baina, izan ezian, aukerarik ez daukagunez, badaukagu bat, txingarre lehante bat hor barruan, baina, hemen txingo du. Olio txorrota bat, eta, egiten jungo naiz bien bitartean, gure oiasko iztarra hauek. Oso ondo. Irina erabili oso nontan, ogisa itxeko, notizi txarba daukat. Beste bat. Beste bat. Olaxe jarraitzen badau krisi klimatiko honek, eta aldaketa klimatikoak gora iten badau etengabe, itzen da bilen bezala, garia, artoa, arroza eta soja arriskuan dauz. Azkenean, ez horrek bakarrik, baizik eta nekazal eremuen erdia mundukua arriskuan dau. Honek esaten da, guretako, gradu bat, 2 gradu digotia, igual pentsatzen dugu ez dala asko, baina naturan dako pila bat da. Eta orduan horrek, eingo dau kontra, landare espezia batzuk, leku konkretu batzutan, hastia. Eta orduan, errexena, jende askondako da, pentsatzea. Adibidez, ez dakit, fruta tropikala. Fruta tropikala ontsa ekoizten dan tokixan, espada, joango di iparraldera eta ekoiziko dituzte hor. Ez da berdina, ze horrekin gainera gero eramango dituzte somorrotxo danak, plaga danak, eta holako gauza txardanak bebai. Eta hango tradizionala izan dan baratzai eraginen gotza. Orduan, egia da, garrantzitsua dela hau zaintzea. Argi da hona da, klima aldaketana, nik uste dut jendeak gero eta argia daukan zerbait badala. Eta etorri da, gelditzen, esaten dan, tamalez, esaten dan moduan,
etorri da gelditzeko, eta ondorioak deno pariratuko ditu, ez gaur ez bihar ez datorren urtean agian, baina hemendik urte batzutara, eta bueno, ez da guk esaten dolako, ja dagoeneko mundu mailan ez da milaka zientzilarik hori esaten bautez zerbait edatik izango da, eta eragina, bueno, tamalez, agian guk ez, gure generazioak agian ez, baina atzetik datozenak zior nabarituko dutela, eta hortan, beti benetan, oso eskorran ez. Hau kenduko dut, gordeko utziko dut hor etxean, etxerako, Vale, hemen gordeko dut. Pitu, ingo duena ja, ogia ere eiten jungo gara, orduan. Ustean badezu, Patri, txipristinak zen modu zera mango ituzu? Bueno, defendatuko naz. Bai, bestela ogia hor jarriko dut. Lasai, jarri hemen. Sarteia handi bat jarriko dut hemen, eta olio gabe, zezer gabe, olio txorrota izan ezkero botal diogu hemen ere, gure ogi laua eiten jungo gara. Aurrena, berotzen jarriko dut, biak jarri dut, ez? Ez, mundo biak, hemen. Hor, biak, holatxe. Perfecto. Oin, arrabola bat hartuko dut, bolatxoak atatzen jongo naiz, eta bolatxo horiek zabaltzen, tabloak izango balira bezala, baina euskal estilo gara barik, arrabolarekin errazo badala. Oso ondo. Gainera, temperaturak igotziak, ez, munduan ziar, horre bai, izurritia itxen dau, espezien anistasunean. Azkenean, bueno, baratzean aukiko itxuzu, lehen, 10 gauza desberdin zaukatzen lekuan, aukiko itxuzu 3, eta azkenean bai hori txarra da, lurrantzako, azkenean lurrak behia da, dibertsitatea, da anistasuna, hor aukitzeko, biodibertsitatea. Azkenean izorrete da gutxi hau egoteko. Orduan, bueno, ze aldo ginen horren kontra, berotegi efektuko gazen emisioa gutxitu, ekologikoan jan, denboraldikoa jan, eta guk, egia da, bakizkigula, enbidien gauza danak, eta ni horrekin oso ados, hau da, naturaren baliabideak, aprobetxatzea, eskutsatzea, horrekin guztiz ados. Baina gero, emato ez da, bakitzu zen emato ez da amorrua. Gero etortzen dala, olako, celebrity bat. Eta nahi dagoa, ez dakit, New Yorketik Parisera joan, poltza bat erostera, bere abioi pribatu hartzen dau, eta kutsatzen dau, zurian, eria, txorienen taldean dana, eta horrei ez dakit hainbeste erantzunkizun ez dakit botaten jakon. Eta azkenean nik uste dut bai, herritarro daukagula horako presio bat, ez? Hori, dana, da, zakarrontzixa, zaborra da, dana, ondo, eta ordenauta bota, kotxea esartu hainbeste, garraio publikoa erabili. Baina, gero batzuk ez dauke, Duela hilabete batzuk esan izan... Konsientziak eta ez ebe. Patri, famatu esan izan olan, famatu batzuk eretzien juna espazioan hor bidaiatxo bat egitera. Emakume batzuk, bai. Emakume batzuk, ez? Hori entzuna izan zen baita, ez? Bai, horra noia, da gero zuri esate dutzue, adimen artifiziala ez erabiliz, asko kutsatzen dau. Energia asko zurgatzen duela, ez? Bai, eta esate duzu, bueno, da estatu batek zenbat kontsumitzen dauen, eta marka handi batek arropanak, eta bueno, azkenean, egia da. Espabilatu beharra daukagula, baina denok orokorrean, Baita, zuk aldozun einean, egisa da, herritarrok dana aldogula ein eta pila gauza aldatu, baina gero, zure baino handixa badiena, dana txarto itzen badaue, bai. Txarto goiaz. Orduan danon gauzia da, azkenean da taldelan ikaragarrixa daukaguna. Etxetik hasi behar gara, eta nik hor saiatzen gara etxian, gero eta eskolara eta goazenen guk egia da, trainatik abadinora joan behar dugu, 2 kilometro terri dauzkagu, eta umeak eskola joateko askotan kotxean juten gara, baina gura aldia laguntzen badu, hartzen diet, eta txikiak, bizikleta. Egia da, bide gorria badaukagula alde hortatik, eta bizikletan juten gara aldoon guztietan. Eta zigor, gero nik, kotxia elkarbanatzen dute nontan, lanera etorteko, nire behi pentsatzen jat, zenbat jendek itxen dago imaginau, Bilbotik Donostira joen lanerako. Ofizina berdinetik imaginau, 4 pertsonek. Eta 4 kotxera bilibitxuzu benetan? Ez da hobeto, batian geratzea da... Adostia, jasotzia, azkenean. Bai. Danokin behar dugula, beti esaten du baita, esatea erreza, baina norberak etxetik hasita, baina behar du. Eguste duzu ze fin, geratzen diren hauek, opila hauek, aldan finen utziko ditugu, jateko errexaua, espatula bat, bai, holaxe.
Eta, honi, buelta emango dio, eta tak. Bueno, hoi, utzi guzue, hemen, honek ura bota bardu, gero, sukatu ingo dut ondo, kendu ingo diot, eta jogurrarekin, limoizukoarekin, eta baratxuriarekin naziko dut. Hoi askoak inda duenean, xerra finetan moztuko ditut, ze gero honek, bueno, bai, no, esaten mamurtuta, baina janerra zeingo ditut. Eta ogitaloak einala, holako trapu batean ero bilduko ditut, horre epelo eta mantendu daitezen, eta gero, bueno, montatzea besterik ez da izango, gure gaurko ogitarteko berezia. Gure taloak egin da, oiaskoa egin da eta moztuta, letxua ere bai, eta, bueno, zokerra, ja dagoeneko kendu indiotura, eta ingo duna jogurrarekin, gero, baratxuria xetuta daukan ontan hemen erdiarekin, emozionatu inez. Oliba olio txorrota on bat, eta limoi erdiren zukua hori izango da saltza moduan jarriko diguna honi gainean. Listo? Eta, sigur, gero, letxugia botakotzazu oliba olioa eta gatza edo holan zuzenean? Ez, hola, saltza dut arama gainean. Hau eramango du, eta aragia da. Nik ez diete honek ezer bolan, saltzak, dituzte bi saltza izate dituzte, bat txuria eta ez da gorria, izate dituzte bat olakoetan normalen. Saltza txuri horrei. Bai, hau, bueno, ez da bezak ikusirik, hau da guk egiten dugun berzia honena. Orduan, esan dakoa, letxuga. Oinarrian, ez? Oinarrian. Zure bertsioa da gehiago, hau, Michelin izarreko tipo honek daukan enpresana, ez? Ka, honek 20 euro bale bitu, padre. Bai, gutxi nez. Ingotzu bitzun, bale, ez daukatu entxe. Gutxi nez. Oiaskua jarriko dio hemen, oiaskua, arkumia... Bueno, 20 euro ondo da, ondo bete. Ondo beteko, ez? 20 eurokoa izan da di. Eta ero, saltzia, gainetik botako diogu. Da, zuk hau gainera plateria nolan aurkeztuta, ez? Ez aluminizko paperian bilduta eta... Ez, hori ez. Piper beltz, pixka bat. Bildu. Emozionatu inani. Ai, sotz bat birzuar. Bestela ez dakit egon korreoz. Beito, ingo duena, beito. Holan, erditik. Eta bultemon. Horrela, zuek ikusteko. Horrela. Teknika honna, Guk ikusteko. Eta hemen daukazue, Jaun Andreok, gure oiasko marinatu ogitartekoa dastatzeko prest. Turkiar erara. Iturrietan erara. Hau ingo berdi bana? Zori zuetzako eta uniretzako. Bai. Hombre, mesedez. 20 euro ordainuta, erdia bakarrik jaten badu. Ez tala durungora jumeak. Mesedez. Olako zerbait osoa jateko. Igor, moztu dugunean esan dotzut. Ja, nahikua sala, bale? Venga. Goiaz durungotik italiara. Pasta pixka jate da. Bapen, Bueno, txiste txarrekin jarraituz, zu durungokoa zara. Durungun ikesina. Bueno, Dani Patrizia Piselli. Eta hori? Piselli, italieraz, ilarra. Alda? Bai. Eta, bueno, gaurkoan pasta egingo, ilarrakin eta iruiarrakin. Egia da, kombinazioa urdai azpikoa edo ilarrakin ikusten dugula, bueno, ugari. Baina, honei, pasta. Eta esne gaina gehituta, ja. Eta hori nola batzen da? Hori oso goxua geratzen da, ontsi proboko zu, eta olaxe eiken da. Iruiarra laukitan moztu eta olixo gabe erregozi bere gantza atara dadin. Behin txigortuta, haragisa gorde eta sartagin berian ilarrak eta berakatza 3-4 minutuan kosinatu. Pitxartian pasta egozi, esne gainen sartaginera bota eta saltza bat eingo. Pastakin elkartu eta piper beltzakin zerbitzatu. Berez, ura irakiten daukau. Oso da. Honei. Lehen esan duzu, oiaskoa zenbat igo dan. Bai? Euskal Herriko datua ez daukat, baina Espainiar estatuen bagu zenbat. Igo da zer, gatza? Ez, pasta. Pasta. Bai?
Jo, pasta gomen zan, olan, merkiena, ez? Arroza baino. Etxeetan zema kilogram, aurreko urtean... Igodan kontsumoa. Bai. Presixo, pentsat. Ez, 34.500 kilo baino gehiago erolan pasta jandira. Eta, bueno, nik uste pastarekin bai dala baita ere zerbait, jakinaz. Erresa da. Erresa da. Merkia da. Era askotan prestatu alda. Udan zein eguan, beroa zein hotza ensaladan, labean inaldugu, 1000 modutera prestatu aldugu. Bai. Gero, nik uste ia mundu guztiari gustatzen zaio. Ez du, esango, zezinezkoa esatea mundu guztiari gustatzen zaio. Ez baina, ia, eta gainera, nik uste dut herrialde danetan jaten den gauza da, ez? Eta lehen, garai batean zuk, inoiz aipatu izan duzu, gure aiton amonek, aitik eta mamak, ez zeukaten horrenbesteko itxurai pasta jateko, ez? Eta agian horiek ez zuten, pasta gutxi jango zuten. Baina ja gaur atzetik gatozen belaunaldiok, pasta txikitatik ezagutu dugu, eta pasta maite dugu. Orduan, gero eta pasta gehiago jaten da, eta zuk erraza da egiten, eta aurra dauzkagunok, badakigu, zema pasta jaten da. Ni hemendik ere banao rebindikatzeko eguneko menua eta nola neoten umeen menua egoten dana beti makarroiak izatea tomatearekin superregosita eta solomoa aukera zabalagoa baitzat. Nik egia esan, nire seme alaba jaten dute normalean guk eskatzen du. Ez dute jaten umeen menua, baina pixkat originalagoa gero izan, abera, ez gehienetan makarroia daude, arroza, sartu ezazuen oizian behin, nik ulertzen dut pasta aukiten arroza egin berdala ia momentua, baina ez dakit. Aukera gehiago ez, mei. Askotan ematen daudela, ez dakit, bai, aukera bakarra. Baina egia da, nik uste dut umiei galdetzen botzazu. Janari guztokuena buruz, ez? Gehienek, bai, asko pasta esaten dute. Gure etxian, esan aldute San Jakobua, pizza, sushi, babarrunak, baita ere, asko maite dituzte txikia batez ere, eta, ezin gara kejatu, baina orokorrian gehienek galdetu ezkero, ume jolan etxera etortzen direnean, gure seme alaben kuadriako lagunak etortzen direnean, esaten die, zer ez jateko? Pasta, bale, pesto erara? Zer da hori? Berdea da! Berdea, eta gero gastatzen dute, eta gustatzen zaie, pesto da badauka. Balbakaren zaporea oso, nik uste dut, gehienoi gustatzen zaigula, eta kasta, eta baratxiuri ikutua, orduan, gustatzen dut zerbait bada. Eta baina, ez da debekatzen, gaur egun, zenbat gauza Patrizia Biteli daude, zenbat gauza kentzen dizkigu dute. Gaur egun, azukria txarra, irina txarra, gantzak txarrak, Eta txorienen egia da, eta egia da, neurri batean, txarra ez dago ezer txarra danik, ez? Neurriz kanpo, bai, eta ultraprozesatuak argi dauken din behar ditugula, baina zenbat konservako batunik esan, beruna omen daukate itxasuan da ona. Ez dakit, zenbat kontu dana garbitu behar da ondo, ez dakit zer... Merkurioa nada. Debeku pillo badaude. Eta gainera, batez be, sukaldia gustatzen bakatzu txorien eta rabazara, jakingo zu, ez tala hainbesterako, be. Baina, jende asko, be, ez dakit, keskatu itxen da pila bada, izkago ezin dojan da, besti, eta... Iru droga txuriak, azukrea, irina eta esnea, hoiek ez hartu, ez da... nik uste denekin, dena bezala, estremoetara juten bagara, dena da txarra, ez? Orduan, neurriak jaten badugu, eta zentzu pixkatekin, beti izaten duna, zentzu pixkatekin jaten badugu, eta batez ere ipurria pixka mugitzea, hori ere oso garrantzitsua da, mugi ezagun ipurria, horrekin naturari lagunduko diogu eta gure osasunari lagunduko diogu, ez dizut esango, ze batzuk argi dagona, batzuk ezin dut, batzuk ezin dituztenan, Irugerra, zuta zena bilela, zu noizian meinona zadela, egunero jateko, baina ez jarri hola muti. Ziruia, ze karakterra daukan, Hemen txekenduko irugerra da, ja, pentsatu dut gehiago ez dutzula salto ingo. Kontua, nun dago debekuen muga, ez? Orduan, ez bada, osasunez, ez pasaudete ondo edo denakoa, nik uste dut, neurrian danetik jan aldugula, eta... hori bai, parazki asko sartzen, eta beste danak, noiziak, Hori da. Pasatu gabe. Txorien ikusten dabe baten batek pentsauko dau, honek noizian behin, baina egunero,
zelako gauza jate itxusten. Baina hau guk pentsau, guk platera hau, banatzen dugula taldekide danokin. Guretako hau izango dela, mokadutxoko lan pintxotxo bat, eta listo. Bueno, aurra gaipatuan ondan, ezautuko daude bizukaldari, ez da, ezautzen dituzuen, bati Patrik Dobela gutxi zarra dituzion, berezadete Gitarra Martin, Apa Martin, eta Davide Jorge. Niri sartu zure storixetan. Eta bak izobek, hainbat eta hainbat liburu idazten dituztela, eta oin azkenengoa, aurrei bideratu dago, 50 errezeta idatzi dituzte, eta honan komiki eran, egin dute. Zigor barkatu mostia, irugi errakendu dut, gantz honekin, aputxat berakatza, eta honek iarrak, naziko ditugu 4-5 minututan, eta jasa, listo. Oso ondo. Ez, hori esatea, ez komiki bat atara dutela, ikusi dute, Zaratek ze arrakasta izan duen bere Saltza Nostra komikiarekin, eta atara dute, hori umei begiratutako lako errezeta liburu bat, non 50 errezeta gertzen dien, da pixkat danetik, sartu duten, eta, bueno, bi artista hauek tartean egon da, ziur, interesgarria dan liburuak, nik egia esan, onartzen dut, daukadan, errezeta liburu onena, esan dugun osoena, osoena Martinena da, eta oso etxerako oso izango zen praktikoa, batez ere praktikoa da, zera oso nik hau alderatuko nuke Marquesaren lodi horrekin, ez? Hau da, etxean basikoa izan bidana. Errezeta liburua da lan ikuste dut. Dala, etxerako eguneroko menuak ez dira bere goi mailako jatetxetako errezetak. Errezeta pila badaude, 1000-tik gora, eta gainera danetik dago, ez? Eta bueno, nik uste dut ondo azalduak, gauza bitxiak ere badaude, eta oso ondo dauen liburuak, eta nik askotan erabiltzen duana, eta la jendea lagunak eskatzen dizkiaten, zeguk ez pentsan 1000 errezeta dakizkigunik. Jendeak esaten, aizu, nola prestatu hau, ero? Ia da, liburu hortan, holako aukera asko goten direnak, eta, bueno, nire zerbait propio badaukat, ematen dira, baina beste argazki bat atara, plak, hor daukazue, hau seguru hona dagoela. Eta, bueno, orain, bat aurrentzako atara dute, eta interesgarria, ze aurrak sukaldetan sartu behar ditugu kozinatzera. Garrantzitsua dela. Nahi eta nahizko nik uste. Eta gumiek hau ikusten bada berde. Ez dakiz pentsauko da bien. Artista dira, hilarrak holan banatzen. Hemen asko dauze. Beraz, ez gaina sartu, eta saltzatxo bat eingo. Hau zer da, oin gazta botako dizu, eta hau da hori nola da? Hilarrak gehituta, ez? Hilar karbonara. Karbonara, ez? Ez, karbonarak ez dauka, ez nagairik, ez hilarrek. Hala, hori ere badaukago. Hori ikasi duela, nik uste dut, ez? Jendeak, hala ere badago jende bat, maite duela, ez gainarekin. Ze, hori bai, karbonara ez diezabi egun deitu errezeta horri. Hori izango zen, pasta ez gainarekin da irugiarrarekin. Baina karbonara ez mesedez. Hori beste gauza da. Hori beste gauza da. Bai, eta nik hementxe sartukot. Betxu, irugiarra apurtxo bat gozeko gero, apaintzeko. Bale. Baina, sartuko hementxe. 3 laurden. Bai. Eta horre pixan murriztu inbardu ez, eta gero pasta eta listo. Bai, hori xe da. Pasta 3 minutu geraten jako. Hone bai 3 minutu ingo itxu hor. Gorputza hartzen alegia. Gorputza hartzen, eta segitxuan gulta izango gara, hone bixen nahazten da, hemen esango zuen, baina honek ez dauka gaztarik. Gazta nahi baduzue, botatzeko aukeria daukatzue. Bestela, hola be, ez dau faltan. Bale, oso ondo. Goxo. Bikai. Por, honek gorputza hartu dau. Bai, gero. Eta gero, hemen txaukau. Gaina, baitu, ura, honi, beti esaten duguna, atzo esan duen, ur pixka bat, gero itxasteko saltza ondo etortzen da, eta horrela ateratzen dugunean, bitxaderakin, ura ere gehitzen diogu. Ura ere joaten dela. Orduan, aukera bat. Hori da. Horrako jatetxe italiarretan izaten dituztelako aretx katxarro bat olan, otzara bat izango da zen frigigailua moduan, baina pasta egostekoa. Horrepolitxa dira. Razioa bera justu bakarrik jartzen dutean, eskatzen du, ez dakit, 1 gramo, 80 gramo, eta pak hor sartzen dute, eta gero momentuan, momentuan egositako pasta. Hori da. Hementxe momentuan egositako pasta. Bai. Irugiarra, bosto saga ikusitxuz, berakatza. Bai. Ilarrak, irugiarra, pasta, eta esne gaina. Oliba eta gatza sartzen baitxugut artean, zazpi.
Eta guk gastarik ez dugu boni botako, baina gasta ere aukera badaukazue botatzeko. Zeinei ez zitzaien botatzen, Patri, pasta honekin zanean, ez? Arrainakin danean. Arrainakin danean, ez dute... Ez, normalen botatanako perrexila eta ogi birriendua. Horan aukeria edo... Han oitxuria da botateko. Baina gastarik ez. Gastarik ez. Arraina pastarik indan. Eta bueno, hemen, esadotzutena, gastarik ez, baina nahi izatekotan, kalterik ez dut zaingo. Ez, gastak inoiz ez. Nik itxaskiekin egin eskero baita ere, bat nik uste dut botako niola. Hala, ba. Hemen gure piseli pasta. Hau da, gure pasta, ilar eta irubiarrarekin. Ja. Txon, ba, ilarra kentzen nabil? Ai, jaizu dana, batek esango dau. Hau ilar barik, be. Gu etxen ilar salea gara. Eta ilarran gozoa, hiru ilarrakin da kontrasta oso ondo dago. Bikain gatzen da. Betan goxua. Ia pasta astunetan ikustoko isago ez dutela ingo, Vale. Dengo gunean inagoen gaur, be. Bueno. Aukerak pila bat dauzkago, kontu da, zuek hor bestaldean nahi zeti uste gula, eta hemen kozinatzen da kontu kontari. Bihar berriro txorien izango gara, eta bitartean. Ondo basat? Hori da. Un segundi bat. Agur!